Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jaun zuekin, Semeok, Aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, Misterio Santua behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizan zua, da gure pekatuak barkaturik eranak itzala, betiko bizitzara, egin dezan otoituz. Hoi jainko, zure semearen eratzeaz, jaso egin dezu erodiazkoen mundua. Eman zure federenei egiazko azko goza. Pekatuaren uztartetik askatu dituztunek, goza dezatela betiko zoriona. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuaren batean, jainko eta errege bizikoita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Egun haietan, Judak Joserengana hurbilduta honela esan zion. Jauna, utzidazu zure zerbitzari honi nire jaunaren belarrietara hitz bat esaten. Eta ez beripiztu zure haserrea zure zerbitzari honen kontra. Zu faraon bezala zeratan. Nire jaunak honela galdetu digu bere zerbitzarioi. Bai alduzuen, aitarik edo anairik, eta erantzun diogu nire jaunari. Bai, badugu aita, zaharra dagoeneko eta mutiko txiki bat, aitaren zahartzaroan jaioa. Mutiko honen anaia hil zen, eta ama harengandik hause bakarrik aditu zaio aitari. Horregatik, aitak maitasun berezia dio. Eta zure zerbitzari hori esan zaigun, ekarri zaidazue, ikus dezadan. Zuen anaia txikia ezpada etortzen zuekin, ez nauzue gehiago ikusiko. Igo ginen beraz zure zerbitzari, gure aitaren gana, eta esan genizkion gure jaun horrek horren hitzak. Gure aitak esan zigun, zoazte berriro, janari pixka bat erostera, eta guk erantzun, ezin gaitezke joan gure anaia txikia gurekin ez badator. Zure zerbitzari gure aitak erantzun, zuek badakizue, nire emazteak bi seme eman zizkidala, eta bat joan zen nigandik, eta basapiztiek zatikatu dutela nago. Ez dut eta gehiago ikusi orain daino. Hau ere, nire ondotik eramaten balidazue, eta ez beharren bat gertatzen bazaio, nire hilezuriak hilobian sartuko dituzue atsekabez. Josek ezin zion negarrari utzi, eta honela egindu zien inguruan zeuden guztiei. Atera zaitezte denok nire aurretik, eta etzen arekin inor gelditu. Josek bere anaiei nor zen agertu zienean. Orduan, marrumaka hasi zen negarrez, Egiptoarrek entzuteko eran, eta berri hau faraonen etxera iritsi zen. Josek esan zien anaiei, ni Jose naiz, bizi alda oraindik nire aita. Baina anaiek ez egiten zer erantzun, ikaraz beterik zeuden eta haren aurrean. Jose berriz honela esan zien nire anaiei, zatozten egana. Etorri ziren eta esan zien, ni Jose naiz, zuen anaia, zuek Egiptorako saldu duzuena, baina ez gelditu, ez kezkatu zeudun baitan, onera saldu duzuelako, zuen bizia salbatzeko bidali nituen eta jangoikoak zuen aurretik. Jauna esana, erantzun salmoa, ekarri gogora jaunaren mirariak, ekarri gogora Gosea bihali zien lurraldera,
kendu zien ogi laguntza guztian. Ekarri gogora jaunaren mirariak. Bazen gizon bat aurretik bidalian, Jose morroitzat saldua. Ekarri gogora jaunaren. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren ingurutik. Aldiatan Jesusek horrela esan zien bide apostoluei, bidean zoaztela, otsegin ezazue, hurbil dela zeruetako erreinua. Senda itzazue gaixoak, piztu hilak, garbitu lepradunak, usatu beharduak, utxean hartu duzue, eman utxean. Ez eskuratu horrenik, ez zilarrik, ez dirurik zuen gerrikoetan kontetzeko. Ez bide zorrorik biderako, ez bigarren soinekorik, ez oinetakorik, ez makilarik, zor zaiota jateko alagileari. Edozein erdi edo auzotan sartzen zeratela, ikasi norbeno izen horikorik, eta egon haren etxean, aldik joan arte. Etxera sartzean, egin pakea du, eta etxean merezia du, betorkio zuen pakea, baina merezi ez badu, itzul begi zuen gana zuen pakea. Eta etxean ez bazaituzte hartzen, eta zuen hitza entzuten ez baduten, etxe edo herri hartatik ateratzean, astindu zuen horietako hautsak. Egia diozuek, auzi egunean, erruki gehiago izango da, Sodomako eta Gomorrako lurraldearentzat, herriarentzat baino, jaunak esana. Lehenengo gaian, entzun dugu, hain zuzen ere, Joseren istorioaren bukaera ederra eta hunkigarria. Gauza asko irudikatzen dituena eta errealitate asko gogora dakarzkiguna. Pentsatu dugu bere anaiek inbidiaz saldu zutena. Haietako batzuk hil nahi zuten. Beste batek esan da, nola hilko dugu bat gure anaia sikiena saldezala eta diru pixka baten dira koltxikoratuko dugu. Gero aiteari gezurra esan zioten, pasatizkiek txikitu zutela, mendi baino haiek saldu egin zuten. Gero bizitzan aurrera zijoa zela, Josek konprobatu zuen etorri zirelarik, Josek ongi bat zegoela, ez zuten ezagutu, bera orduan Egiptoar bezala jantzia baizegoen eta beste hizkuntza hitz egiten baizien. Itzultzaile bidez, aritu ziren, berak eskatu ziren etortzeko, araitzikiakin, eta konprobatu zuelarik, benetan damututa zeudela, benetan aldatuta zeudela, orduan bera nor zen ezagutzera eman ziren, esaten dugu negar artean, malko artean, bihotzetik maite zituelako eta hunkitu zelako ikusita haiek aldatuta zeudela. Era bat, esan genezake, lehengo jarrera gogorra bere kontra agertu zutena, justu bere anai txikia Benjaminei kontrakoa. Naiz eta bera saiatu ala kontrako txikia jartzen Benjaminei ezakuan zilarrezko kopa bat diskutatuz, denek Benjamin defendatu nahi izan zuten, eta horrek hunkitu zuen benetan Jose. Horregatik ikusten dugu, alde batetik Jose ez zuela gorroturik, ez zuela mendeku goserik, baizik eta ikusi zuela damututa zeudela, bihotzetik barkatu zien ezer gertatu izan ezpaniz bezala. Ejemplu edarra egiten ditu Josek horretan, eta batez ere erakusten ditu baita ere barkamenak zenbat balio du, adiskidetzeak ze mesede ekartzen digun familia, berriz ere halako egoera zain bat bizituta gero berriz ere bat eginik egin duzen. Josek egin zuen halako pozan
bere ake hil aurretik berriz ikustekoa. Eta hain zuzen ere, pentsatu dugu ze nola gero Israeldarrak denak Egiptora joan ziren horregatik. Gosete handia egin zelako, lehorte ikaragarri bat, suertatu zainera urte batzutan, eta horregatik aiatu ziren Egiptora. Hasieran, esan oso posizio horrean, gero meteetan zehar, gertatu zen, Egipto horrek esklabo bezala hartu zituztela, eta gero Moisesen historioa dator, eta jagoikoak bere herria nola eskatu zuen. Baina edozein kasutan, Joseren realidade honek edo bere historio honek hori dena dakarki dugu gora. Eta nola baitere, eta honekin bukatuko dut, irudikatzen du Jesus berbera. Jose bere anaiek 30 txaponetan saldu zuten hango arabe nomada horietako batzuei, garai hartako tuareg moduko batzuei. Eta Jesus ere Judasek 30 txaponetan saldu zuen. Josek gero bere anaiei barkazioa eskegi zien eta familiaren berriz ere bat eginik gelditu zen. Jesusek ere bere bizia eman zuen denai barkatuz eta baita ere denok bat egin nahi izan duen. Horregatik Joseren historioak nola baita ere irudikatzen du edo burura dakarkigu Jesusena. Eskatzen dugu bada Jesusi, guk olako ejemplu eder hauek entzun da, guk ere barneratu ditzagula. Bere laguntzaz, bere graziaz, gure bizitzan praktikara eraman ditzagula. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu bakearen alde, gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian, mundu zabalean, Jesusen bakea nagusi izan dadin eskatzen jaunari. Eta gure irakoen alde, gaurko mezasantuan bereziki gogoan ditugu Lorea Sagastidotza eta Gregorio Sagastidotza, eta Miguel Antonio eta Ramona jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldean izaten eskatzen jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesucristo jaunaren bitartez. Eskaintzen dizugu opari honek, garbi gaitzala jauna, eta eraman gaitzala egunetik egunera, zeruta dantzera den bizitzera Jesucristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak dagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak dagoela jaunak aita guztiz santu. Jangoiko guztigun bideko horri. Zure seme maitearen bitartez
Horregatik, guk ere, ainero guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Afalua berri kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztion kontatik, hau nire odolaren kalizata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak bakatzeko, isuri dena, egizue hau nire egingarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure seminaren heriotza eta piztuera gogoratuz, bizian tokia eta salamena ekariza, eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sanitzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputzotuak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egiten izala. Gogoan izan jaunan, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasuna Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jaunan, bizteko itxaropenean baginan gure senideak bereziki, Lorea Sarestilotza, Rebolio Sarestilotza, Miguel Antonio, Ramona, eta hitako guztiak ametzazu zure horrekiaren anetan.
Kristo gure jauna zesala apostoluei baina uzten dizuet bere bakean ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, eman duzu Elizaren bakean, eman batasuna, errege bizitza izena, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakean egin zuekin. Eta eskurik eman gabe, bai zure bakean egin. Jangoikoaren bikosa, ona hemen jangoikoaren bikosa, ona munduko bekatuak kentzen duena zoriontsua jaunaren bidalekuak. Jauna, zion zure txintzeko.
zure maitasunen baiez janaritu gaituzu jauna. Egizu lor ditzagula sakramen mailuak eta bizi gaitezela beti zu onesten Jesu Kristo gure jauna bitartez. Jauna zuekin